Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Arratsaldeon eta ongi etorri beste behin ere Euskal City saiora. Gaurkoan bi gonbidatu izango ditugu, bi solaskide, Xabier eta Fatima, generazio ezberdinetakoak, bata Arrotxapeakoa eta bestea Altsasutik etorriak. Nor diren jakin nahi alduzu, eta zeri buruz hitz egingo dute? Bereziki euskararen erabileraren inguruan arituko zaizkigu gure gonbidatua gaurkoan. Beraz, goazen entzutera. Xabier, Altsasu, 21 urte, eta ikaslea Unibertsitate Publikoan. Fatima naiz, Arrotxapean bizi naiz, baina Oteizakoa naiz, Lizarraldekoa. 59 urte bete behar ditut. Eta haurreskuntzako irakaslea naiz nire auzoan. Xabier naiz, Altsasutik nator, 21 urte dauzkat, ikaslea naiz UPNan, eta gustuak eta, gustatzen zain media joatea, lagunekin egotea, gaur egun gozerakin oso gutxi, eta Hani Fatima naiz, haurreskuntzako irakaslea naiz, hori 59 urte bete behar ditut. Arrotxapeakoa naiz eta hor lan egiten dut eskolan. Gustatzen zaidana da, mendira joatea ere gustatzen zait, nekatzen naiz asko, baina joaten naiz mendira. Ibiltzea orokorrean ere, abestea, euskal kantak abestea, gustatzen zait, eta ere lagunekin eta kuadriarekin egotea asko gustatzen zait. Euskaldun zarra, naiz, eskolan ikasia, eta familian, amarekin, eta, sobre todo, familian amarekin, eta gero batzutan kuadriakoekin, eta hori. Ika pixka kontrolatzen dut, eta gero euskalki ez dut menperatzen, baina gutxi gora bera hitz egin dezaket, baina oso gutxi. Bai, esango nuke bai. Euskaldun berria naiz. 17 urterekin hasi nintzen Irubide institutoan, eta gero ekan, eta hitz egiten dut euskaldunak diren guztiekin, ni baldin badakit euskaldunak direla, nire anai arrebekin, lagun batzuekin euskaldunak direna, eskolako ezagutzen ditudan ume guztiekin, eta nire familian ilobekin, eta dakidan guztiekin euskaldunak direnak hitz egiten dut. Euskaldun berria naiz, Iruñan, Batuan. Zaila da, berez gero eta euskaldunagoa da, baina zaila izango zen leku guztietan euskaraz egitea zaila. Arratsaldeon, bikote. Arratsaldeon. Altsasutik eta Arrotxapeatik etorri zarete gaurkoan. Bai. Zer moduz? Ongi. Begira, hasiko gara pixka bat, lehenengo atal honetan, zuen auzo edo herriaren inguruan solastuko zarete, eta horretarako nik hemen, hainbat gai proposatuko dizkizuet, elkarrekin solasteko. Bale. Hartzau. Bakoitzaren zaletasuna garatzeko aukerarik duzue herrian. Zaletasuna, eskenere kasuan, zaletasuna handik ez daukat. Mendia eta igual esan dezagun. Eta nik esango nuke zortea dukala. Zeren Altsasun eta Sakanan eta mendi asko daude, egiteko, ruta asko, bide asko, eta gaur adibidez justo goizean Sandorato igo dut. Orduan, esango nuke arlo horretatik
ez dakit, sortuna naizela. Eta gero beste gauzen dako, nik uste dut, Altsasu eta ez dakit herri xelebra da, ez dakit kulturalki oso ona ere, orduan esango nuke, ez dakit, herri ona dela. Bai. Bueno, nire zaletasuna ere ez daukagu hainbeste mendi inguruan Alsasun bezala, Sakanan bezala, baina, bueno, egia esan Ezkabamendiaren ondoan bizi garela, eta beste lekuetara ere joaten gara, lehen joaten ginen Arrotxapeako, Peñako, Zuain mendi taldearekin, gero eta gutxiago eta orain pandemiarekin ez gara ausartzen, baina, bueno, bikotea eta bio, bai joaten garela leku batera, bestera, ibiltzera edo mendira joatera, gustatzen zaigu. Eta gero ere, beste zaletasuna, bestearena, Arrotxapean badugu Arrotxan kantuz, eta hor euskal kantak abesten ditugu eta gustora egoten gara ere, eta auzoa girotzen dugu horrekin ere, edo saietzen gara. Bale, igual, jarri igual emazu. Bai. Euskararen erabilera herrian, auzoan, lagunen tartean. Haste naiz, bale. Bai, venga. Zoritxarrez esango nuke Altsasun, nire kuadrien eta Altsasun orokorrean euskararen erabilera ez da ona. Izan ere, gazteo kasu honetan badakigu, ez dugu ohiturarik, eta gero, ez dakite, azkenean ohitura falta horrengati eta ez dugu hitz egiten, orduan esango nuke, hoberun zuala, zeren, ez dakit, jende batzurekin beti euskaraz egiten duzu, eta lagun batzukin eta, baina orokorrean esango nuke ez. Kalean, jende batzuk eta egiten du, baina orokorrean ez da ona. Eta nire kuadrilan, hildo berean joaten da, izan ere kuadrilan euskalduna gara, dugu euskaraz hitz egiten, batzutan egia da, baina ez dakite lagunekin eta normalan gaudenean beti gazteleraz egiten dugu. Bueno, belanaldi desberdina da gurea, nire alaba, baino gazteagoa zara oraindik, eta zuek ikasi duzue eskola batean edo ikastola batean, eta, klaro, agian ez duzue egin, guk egin digun ahalegina euskara ikasteko. Eta gurea izan da, tematu garela horretan, ez ginen euskaldunak, eta saiatu gara urte asko hor lanean horretarako, izan da militantzia. Orduan nire kuadrilan berez, bakarrik nirekin 3 euskaldun gara. Eta posible dugun guztietan hitz egiten dugu euskaraz. Badaude beste batzu, saiatu direnak eta zerbait ulertzen dutenak oso gutxi, ez? Baina bai nire inguruan, bai hiloben tartean, kuadrillako seme-alaben tartean, gehienak euskalduna, eta ni azkenean, ez dakit, jartzen naiz batzutan haserratzen naiz horrengatik, zen euskaldunak dira, eta ez dute ohiturarik, edo ohitura baldin bazuten galdu dute. Penagarria da, gero batzutan konturatzen dira, eta igual beranduago hasten dira, eta auzoan berdin badaude, kuadrilla batzu baiet, eskolakoak ezagutzen ditut, ohitura dutena, baina beste asko ez, eta ezagutzen ditut, eta euskaldunak dira. Eta pena izugarria, ja badakigu soziolinguistikotik giroak ez duela laguntzen, baina suposatzen da gero eta euskaldun gehiago dagola, eta batzuetan ez dela nabaritzen. Eskolan ere gero eta guraso gehiago euskara dakite, eta kasu batzuetan, ere naiz eta euskaldunak izan, galdu dute ohitura eta gero eramaten dituzte eredura bere seme-alabak eta igual ez diete hitz egiten. Edo eskolaren aldetik esan behar diegu. Pena ematen dit niri horrek ere. Niri ere, baina nik esango nuke, Altsasuren kasu igual pixka perezi xamar izango litzatekela, zeren justo demagun euskaldun batean dagoela, eta
inguruko herrietan eta euskaraz hitz egiten dela. Orduan pixkat ere, pixkat ingurun horrek Altsasuri laguntzen diola. Baina Altsasuren kasua azkenean izan da hori Altsasu euskalduna izan zen, baina euskara galdu zen. Esango nuke nire amonaren belaunalditik aurrera galdu zela. Baina gero adibidez, nire amaren belaunalditik aurrera euskaraz ikasteko zera zeuden, gau eskolak eta gero ere ikastola hasi zen Altsasun, eta nire ama euskaldun berria da, euskaraz ikasi zuen, nire izebek bezala. Orduan, esfortzu handia egin da Altsasun, eta justo gure belaunaldia, zuk esan duzun bezala, sorte izan dugu zeren azkenean derudukoak eta azkenean euskaraz ikasteko zer hori izan dugu. Baina azkenean ohitura eta testu inguruak eta azkenean hain ohituta gaude gure artean gazteleraz egitea, azkenean gure artean euskaraz egitea arraroa dela. Orduan justo horretan gaude, ezakit egoera hortan. Orduan buelta ematea kostaiten da, eta nik esango nuke euskararekin eta, euskararekin kasu honetan, nola baiteko arnasuneak bilatu behar direla euskararekin. Igual jende batzukin, beti euskaraz egin, arazorik gabe, eta zeren hau ere gertatzen da azkenean ohitura falta eta praktika falta egiten du jende askok igual euskalduna izan, baina euskaraz hitz egiteko gaitasuna galtzen duela. Orduan igual hitz egiten duzu pertsona batekin eta narabiltzen diozu zera hori galdu duela eta hitz egiteko arazo asko dituela. Orduan igual konversazio normal bat izateko esatu duzu hobe gaztelera hitz egin dezagun eta hola nobe hitz egingo dugu. Beste pertsonekin ez, baina hori, azkenean pixkanaka joan behar dugu. Horretarako euskaraldia ongi dago. Arrotxapean ere badugu talde bat horretan, baina pandemiarekin moztu eginda. Dena den ohitura dela eta esan nahi dut ere, lauan nahi arreba gara. Baten kasua ulertzen du, baina, berarekin egunero denbora osoa hitz egiteko euskarak, zaila da. Baina beste hiruak euskalduna gara, euskaldun berria gara, anai arrebak eta ohitura erdaraz hitz egiteko, eta lortu dugu gure tartean beti harremana euskaraz izatea. Batzutan da, kontzientzia pixka bat hartzea, esatea, euskalduna gara, kostatu zaigu asko gure kasuan euskara ikastea, maite dugu, nahi dugu eta hitz egingo dugu. Eta hitz egiten dugu. Berriz, hiloben tartean, esaten dugu, ze pena. Denak euskaldunak eta hemen gaztelaniaz hitz egiten zergatik. Horrela da. Euskaraldia horregatik esaten oso interesgarria eta gainera horiek galdu dutena edo iruditzen zaiena gutxi dakitenak eta horretarako belarri prest irudi hori ongi dago. Ni adibidez aurreko euskaraldian hitz egiten nuen batzuekin enteratzen nintzela euskalduna zirela edo zerbait bazekitela eta ziurazki jende gehiagori tokatu zaio, azkenean menperatzen zutena haiek uste zutena baino gehiago, bada ere ausartzea eta ematen du horrekin ematen duzula pixka bat baimena ausartzeko, naiz eta oso ongi izatera. Baina ausartzeko eta kontartzen zara agian pensatzen duzuna, baina hobeto egiten duzula eta merezituela. Eta zuen kasuan, gazteen kasuan, aurrera eta apurtu ohitura hori. Esan duzun euskaraldiarekin, kasu honetan Altsasun, 2018koa, kasu honetan, izan zela oso lagungarria, zeren Altsasun unik ustu zela eredu perfektua euskaraldian dako. Esan nahi dut euskaraldian funtzionamendako, zeren euskalduna da, gazteok euskalduna gara, baina hori, ohitura hori, eta ez dugu praktikatzen, egiten. Orduan, euskaraldiarekin, pixkat, hori izan duzuna, ausartu ginela, eta jende asko ausartu zela, nire kasuan hau bizi izan nintzen. Eta hori, nik uste euskaraldian ikusi zela hori, ere, dela pixkat ausardi pixka bat jartzea, eta pixkat beldur hori kentzea, zeren askotan nik uste dut ere, jende askok duela euskararekin da pixkat beldur hori. Nola baita ere, gaizkitzi egitea, akats asko egitea, eta nik uste jende askok hori duela, beldur eta
ez dakit, galtzen dute hori, ausardia hori euskaraz egiteko. Eta Euskaraldian nabaritu nuen hori, ez dakit, pausoak emateko zera zegoela, orduan Euskaraldia ez dakit aurten ere ingo da, ez dakit COVID-arekin eta azkenean dana... Ematen du baiez, baina nola, pues, ikusiko dugu baina. Baina nik uste dut Euskaraldia izan zela eta izango dela oso lagungarria Altsasun eta Euskal Herriko beste herritan bezala, edo zotan ere, zeren ez dakit, jendeak ausartu ingo da eta ez dakit, pixkat beldur hori ekenduko dugu. Ja, eta batez ere hori ez, egun horietan, nolabait ere kontutan izatea, bai, bueno, saiatuko gara, ez? Ohitura hori apurtuko dugu, euskalduna gara, saiatuko gara, eta gure harremana egingo dugu, ez dakiz. Ez que justu irakasle batek zeukan adibide bat zela euskararekin semaforo moduko bat dagoela. Igual pertsona batekin hitz egiterakoan semaforo moduko bat dagoela. Eta nolabait beti gorri dagoela euskara hitz egiteko. Eta pixkat igual, ez dakit, ausartu behar dugu pixkat hori kentzeko. Ez en plan semaforo saltatzea, baizik eta pixkat hori en plan zera hori kentzea. Beti jotzen dugu erderara hitz egiteko pertsona igual ez ezagun batekin. Zeratik ez dugu hori ez dakit, buelta ematen. Igual justu euskalduna ez da, bueno, berdin da. Erderara jongo dugu. Hori, kontseilu esaten zuena lehenago eta beti egiten du egunon edo arratsaldeon, ematen duzu oina esateko ez, euskalduna naiz, saiatu nirekin, agian, klaro, zuk ez dakizu bestea euskalduna denala ez, baina, bueno, hori da. Bueno, beste txartxo bat hartuko dut. Bale, herritarren arteko harremanak, giroa, lagunak, ezagit, eske pixkat galdera, ezagit zabala, herritarren, herrian, COVID-arena eta hortaz aparte, esango nuke Altsasu oso herri, ezagite, ambiente asko dago, eta beti ateratzen zarenean, ezagite, plazan eta lezarran, eta ezagite ambiente asko dago beti, asteburutan eta beti ezagite Altsasu ateratzeko eta beti ezagite leku oso ona da, izan ere, beste herriko jendea ere etortzen da, ezagit, pote bat hartzera, eta ezagit, harremana eta oso ona da, ezagit, kuarien artean ezagite roi ona dago, eta esango nuke oso herri ezagite ambiente duguna dela, eta ezagite oso ezagite xarmagarria esango nuke. Bai. Arrotxapea, ni joan nintzenean, hori 17 nituen bizitzera joan nintzenean, bazen herri bat, batez ere nire kalea, herri bat, ez? Eta, bueno, orokorrean lehengo jendea ezaguna eta harremana haunditu da asko. Baina, bueno, eskolak ematen dio giroa ere. Eta, bueno, orain ez da eskolain handia, baina euskaldunen tartean bentsat bihurtu da erreferente bat, eta, bueno, orokorrean giro ona. Bai lehenago egiten zirela gauza gehiago, inauterietan, eta, baina, bueno, bai, egiten dira gauzak, eta giro ona dago orokorrean, niri ez litzaidake gustatuko beste leku batean bizitzea. Hori oso garbi daukat. Bueno, igual, pasai dizut. Galdera librea. Zagite, igual euskarariko eta nola ere ikusten duzuzuk euskararekin, kasu honetan. Giro ona eta ambiente ona eta euskararen hitz egiteko eta ezagite igual oztopo asko daudela, adibidez, kasu bat emango dut. Nik ikusi dut beti euskararekin purista asko egon direla. Jendea en plan, hitz egiten duzula eta beti zuzentzen dizu eta horrelako gauzak. Ez dakit Arrotxapen horrelakorik dagoen. Purismo zera hori, en plan, jendeak hitz egitea eta beti zegaizki hitz egiten duen edo horrelako zer. Ni oroitzen naiz magisteritxan hasi nintzenean, zela nola aholku bat, eta inoiz ez naiz egon ados. Esaten zuten, guraso bileretan eta, horrezkuntzan,
persona batzuendako edo familia batzuendako euskararekin lehenengo kontaktua zen. Erdalduna zirelako eta esaten zen, ez badakizu ongi hitz egiten, ez hitz egin zure umeekin zuzen hitz egin eta hori bestela, ni horretan inoiz ez naiz egon ados. Zen, kasu honetan esan dizut, lau anai arreba garela, lehenengoa ikasten euskara, baina, bere seme alabekin, semekin hitz egiten zuen, baina ez zuen hitz egiten zuzen. Ez, hitz egiten zuen zekien bezala, baina grina sortzen ziren. Eta hitz egin dute asko, gero ja hunditu dira eta hori. Baina hitz egiten zuten pila bat, eta gogoa da importanteena, eta ikustea familia edo giroa bultzatzen duela. Zen, nire kasuan hitz egingo dut txikien inguruan, txikiek ikasten dute berehala, eta berehala zuzenduko diete gurasoei ez badakite ongi hitz egiten, baina giroa da importantea eta jarrera. Eta haiek somatzen dute jarrera hori, ez? Euskara maite duzula eta naiz eta gaizki hitz egin, hori da esan dudan lehen belarri pres. Bale, agian, hori da, igual, iruditu zait oso interesgarria hori euskaraldiarena horregatik. Zen lehen ematen zuen bakarrik zuzen hitz egin behar zenuela. Eta ez bazenekien ongi hitz egiten hobe isiltzea. Nik ere badaukat beste lagun bat, hori euskalduna dena, eta euskalduna da lotxarik ez zuelako. Eta esen lotxatzen hitz egiten bazuen ongi, gaizki edo erdi. Horrela ikasten du. Eta, batzuetan baldin baduzu konfiantza handia, esan dezeko zupe, begira, modu honetaz esaten da, baina baldin bazaude denbora osoa zuzentzen Ez dut esan, justu igual, kasu berezek izaten dira, baina nik esango nuke, sobre todo, igual Eskairro txapean eta igual inguruan azkenean Iruñako auzoak dira. Altsasun eta beste herritan eta gertatzen den asko Altsasun adibidez, igual beste herritan eta euskaraz hitz egiten da, baina euskalkien hitz egiten da. Altsasun ez da euskalkirik. Orduan, gertatzen den askotan, igual zu beste herriko batekin hitz egiterakoan eta bestea euskaldun zarra bada, igual berak egingo du euskalkiaz eta hori. Eta zuk azkenean euskara batuaz hitz egitu duzu. Orduan, gertatzen dena pixka da, azkenean, igual zuk hitz egiterakoan marabitzen duzula hori. En plan, ez dela berdin azkenean, zeren bera naturaltasunez hitz egiten du eta zuk ez azkenean euskaldun euskara ezakite, zure euskara da, baina azkenean, euskaldun askon euskara da, baina zera hori, orduan, nabaritzen zen pixka bat, euskara batuarekin, pixka oso ongi hitz egin behar zenuela, pixka hitz egiteko. Osa, trake txiki eta fardea hitz egiten baldin zenuen, zen pixka hori. Eta nik uste dut euskaldun askorentzat, gaur egun ere, pixka tozopoa dela zen. Igual zuk euskara batuaz hitz egitea da, ez dakit, da oso nolabait ere, niretzat ere, oso zuzentasun bat eta ez daukazera hori euskalki dutena eta ritmo hori eta adiskitasuna hitz egiteko eta orduan niretzat hori pixkat arazo izan da eta adibidez Altsasun egon zen zera bat euskalkia berreskuratzeko, baina esan duan bezala Altsasun azkenan egoera ez da oraindik ez dakit egokiena pixkat pauso hori emateko, polita da, baina pixkat nik uste dute itxaron behar dugula. Baina, nik azkenean kasu desberdinak dira zera, azkenean Iruñako auzo batean ez dago zera. Bai, ni egon nintzen 2 urte ere hori Etxarriko eskolan, Etxarrianako eskolan. Eta hor, euskalki oso desberdina zen, eta segun hor hitz egiten zizun, gaizki pasatzen hasieran belarria egin arte eta izan behar da bizka bat, oreka bat, mantendu horko euskalkia, baina gero ere beste aldetik euskara batua egongo ez balitz, asko ez genuke euskara izango. Nire herrian, Lizarraldean, nien naiz Arrotxapeakoa ez da Iruñakoan, Lizarraldean orain dela mende eta piko,
galdu zela, edo Iruñakoa galdu zen, eta zer joan behar duzu Iruña ondoan mantentzen den herri batzuetara hori ikastera, edo hobeda ere izatea, naiz eta bertako euskara dagoen lekuan mantentzea, izan behar dugu ere euskaldunen tartean hitz egiteko modu bat denek ere ulertzeko, eta euskaldun berriek ikasteko. Agian bien oreka mantendu behar zen herrietan beraiena, baina ez dago gaizki ere euskara batua jakitea, eta hori. Eta, osea, nire kasuan azkenean, nik ikusi dudan asko euskara batuarekin, eta nik hori pentsatzen dut, azkenean euskara batua, ez dakite, kontestu oso zuzen baten hitz egiten duzula. Adibidez, azkenean, ez dakit, brometan eta zera hortan, eta kontestu horretan zaudenean, niretzat euskara batua, ez zaite etortzen burura, ez dakit, bromak egitea, txisteak egitea euskara batuan. Orduan igual, zu pertsona batekin euskaraz hitz egiten duzu beti, baina igual broma egiteko eta beste igual, en plan, beste konversazio mota bat izateko, igual euskara ez da euskara batua, igual kasu honetan, ez da egokiena zeren, igual dauko zera hori. Orduan, nik hori ikuste duten plan, euskara bakarrik erabiltzen dela zera batzu, gai batzui buruz hitz egiteko. Beste gai batzutaz oso gutxitan entzuten ditu igual euskaldunen plan, euskaldun berriak ez, baina euskara igual Iruñan eta jendea bromak egiten euskaraz. Edo bromak, edo txisteak, edo ez dakit beste kontestu ez dakit nola esan adiskeriatasun kontestu batean eta hori. Orduan, nik uste dut, eta nik altxasun eta kuadrilegin esaten dut. Heltzen garenean, bromak itea euskeraz, izango ja da, euskaraz ingo dugula edozein momentuan. Zeren bromak itea, azkenan egin behar duzu zure... Bai, holako kontestu desberdinak ere jorratu behar direla, eta eskola saiatu behar dela ere guzti horiek kontutan izaten. Hizkuntza informal hori, ez? Hori da, Claro, bai, eta hori adibidez euskaldun zaharrek badute berez. Hori da. Aberastasun hori badute. Gu gaztelaniaz, nire kasuan dugun bezala. Azken finean ikasi dugu eta falta zaigu hori eta batzuk izango dute, beste batzuk baino gehiago, baina zailagoa da eta biziagoa da entzutea euskaldun batek hitz egiten duenean, baina duguna, hori da. Lehenago hitz egin dugu umorei buruz, eta niretzat egon den komikorik onena hemen Euskal Herrian izan da Algen Alkain, zeren egin du oso labore oso ona, eta esango nuke Algen Alkain. Mendia, denetarik, ez dute oso eklektikoa naiz. Eta gero instrumentua, leheno pianoa jotzen nuen, orain pixka galduta dukat, baina bereskuratzen nahi naiz. Kirola egitea. Ez dakit kontseiluan zeudenak, edo adibidez, nire irakasle izan zena Iñaki Lasa. Gehiago Mendia, baina hondartza ibiltzea ere kostaldetik gustatzen zait. Ez, instrumentorik ez du jotzen, abesten dut. Eta musika, Benito Lertxundi, Ola Zugazti, Mikel Urdangarin, eta gero, ez dakit beste batzuk ere. Ni, kirola ibiltzea edo mendira joatea, baina irakurtzea asko gustatzen zait, nik ezin du lorik egin irakurri gabe. Fatima, Xavier, eskerrik asko ikasi dugu Euskararen inguruan norberaren auzo eta herrietan. Zuek entzun da. Orain proposatuko dizuet hurrengo gaiari heltzeko, eta pixka bat hitz egingo dugu aurtengo gai, izarraren inguruan, COVID-aren inguruan hitz eginen dugu, nola eragin dizuen zuen bizitzetan, ze aldaketa sumatu duzuen, ze sentsazio, ez dakit, nondik datorren uste duzuen, nola doan, desagertuko ote den, pixka bat zuen irudipenak horren inguruan eskatuko dizuet kontatzeko. Bale. Eske azkenean gauza hau ezagite, nik uste dute etorkizunen eta urte hau 2020 ikusten dugunean, ezagite, izango dela blan urte bat, ezagite, sobre todo berezia. Ezagite, eske hau dena hasi zenean,
oraindik ez dut, nire kasuan ez dut sinisten, zeren ikusten duzu zein den egoera, nola joaten garen kaleti, eta da pixka, ez dakite, pelikula bat modukoa. Ni, sorte izan du, zeren nolabait jende askok oso gaizki bizizan zuen konfinamenduaren zeren, ni baserio moduko batean bizi naiz, eta izan dut pixkat askatasun moduko bat, bi hilabete itxi horietan. Eta gero, ez dakit, nik uste dute altsasun eta ongi bizi izan dela, zeren, zorionez mendia daukagu pasatzeko, eta pixkat, hasieran pixkatzen arnasgune oso handi bat. Gero ere, ez dakit, fundamentua ikusi da, zeren jendeaz atera asko eta, orduan, nik uste, ez dakit, ongi joan dela. Eta ez dakit, nola, hurrengo astetan eta nola izango ote den, baina nik uste berriz ere joango garela pixkat ez konfinamendu oso ez dakite finko batera, baina igual bai mugimendua eta mugatu egingo digutela. Zeren, agerian da kasuak eta handitzen ari direla eta hori. Orduan, ez dakite, espero dut hau dena nolabait konpontzea, baina nik uste bakuna modukoren bat edo horrelako gauzaren bat egon arte ez dugu zerarik izango. Zeren nik uste dut jendea eta bere kabuz hau konpontzea, en plan ez ateratzea eta kontaktu ez izatea kanpoko jendearekin eta hori oso zaila da, zeren azkenean ez dakite izaki soziala gara eta hori behar dugu. Baina, espero dut zehose aterako dela edo ez dakit irten bidere moduko bat aterako dela ez dakit hurrengo astetan edo eta espero dut hurrengo urterako espero dute, baina ez dakit. Egunero ez dakit, hainbeste gauza ikusten ditugu, orduan ez dakit. Arrotxapearen kasuan desberdina da. Azkenean, jendea bizi da pisuetan, batzuk dute terraza edo balkoia, beste batzuk ez, eta gogorra izan da, eta denetarik agertu da, jendeak edo atera du berena eta batzutan okerrena. Zen, batzu egon dira pres, bestei laguntzeko, jende helduari hori adibidez erosketak egiteko edo olako gauzak, eta beste batzu berriro leihotik begira eta segun horrek ikusten zuen salatzera eta ezin zarela ibili ez dakit. Eta agian baziren kasu berezi batzu, atera behar zirenak eta hori, eta hiri batean gogorragoa da. Gero beste aldetik, ekologiaren inguruan asko irakurtzen dut eta eskolan eramaten du gaia. Eta justu konfinamendua da baino pixka bat lehenago, klaustrorako egin nuen laburpen bat, ekologiaren inguruan hausnarketa berri bat egin behar genuela, nola landu eta hori, eta COVID hori bazegoen airean eta hori, baina egin nuen txostena bazen COVID baino lehenago, eta jartzen zuen, eta orain ekologo asko eta zientifiko orokorrean asko bai izaten dutela, hori, ekosistema apurtzen denean, oreka apurtzen denean, hor mantenduta izan diren virusak eta bakteriak eta hor dauden gauza guztiak egon dira oreka batean, baina apurtzen denean oreka, ematen du aukera virus edo bakteria batzu hortik ateratzeko eta menperatzeko. Eta planeta lantzen dugun bezala, eta gero eta gehiago esaten dute hori, egia dela, olako gauzak zoritxarrez gero eta gehiago izango direla. Eta gero berrian atera dira artikulua batzuk horren inguruan eta pandemien inguruan, eta gero honintzen begiratzen ere interneten, beste lekuetan, Greenpeaceko txostenetan eta klaro, bai, esaten dutela, historian zehar izan dira pandemia desberdinak. Eta pandemia guztiak daude erlazionatuta
hori ekosistemaren apurketarekin. Ez, adibidez, 16. mendean Afrikan hasi ziren oianak mozten eta esklabutza sortu zen eta orduan hor agertu zen fiebre horia eta esklabuek eraman zuten ere Amerikara. Beti egon dela zerbait, non hor apurtu da ekosistemaren oreka eta sortu da olako pandemia horietan virus edo bakteriaren bat mendera ezina, ez? Baina agian, iruditzen zitzaigun, orain oso aurreratuta gaudenez osasunaren arloan eta posible genuela menperatzea eta pensatzen genuen, ez dakit, peste beltza eta erdakizzer, zela oso baldintza txarretan bizi zirelako, higienea ez egolako, botikarik ez egolako, baina 21. mendean ere ikusi dugu edo lurra babesten dugu edo ezin gaitu babestu. Eta hori, horretaragoaz, gero ere horrekin batera klima aldaketa dela eta esaten dute, eta egia da, gero eta gehiago izango dira ere gaixotasun tropikalak, zen azken finean igotzen ari da temperatura eta gauza horiek orduan. Kontutan izan behar dugula, pandemia honi aurre egin behar diogula eta denek dugula, bai, nola da, bakoitza bere ardura eta bai gizarte bezala, guztiendako ardura behar dugula gurea eta guztiendako onurarako, baina lurra ere babestu behar dugula, bestela bata bestearen atzetik etorriko dela zoritxarrez. Eta penagarria da, ez bakarrik ekonomikoki, jendea galtzen duela lana, umeak ez dilela joaten eskolara, sozializazioan orokorrean oso gogorra dela, joaten zara norbait ikustera ezin diozu musu bat edo bezarkada bat eman, oso gogorra da, lagunekin zaude eta egon behar zara distantzian, edo ez zaude distantzian eta musukoarekin gaizki egiten ari zara, eta gogorra da, baina guzti hori ere kontutan izan behar dugula, eta gu eskolan behintzat nik uste dut ere aukera paregabea dugula hori lantzeko, bai ekologian, bai ardura kolektiboa hartu behar dugula aurre egiteko. Ja, baina eskazkenean, ni gai horri buruz eta asko irakurri dut, justo hori hasi zen baino leheno ikusi nuen dokumente moduko bat pandemia buruz eta izan ere azkenekoa izan genuena en plan oso antzekoa izan zen SARS 2002an. Eta SARSarekin gertatu zena zela, joan zela bere kabuz, ez zuten ez ere egin eta ezak izarrati, baina joan zen. Baina beste pandemiekin ikusi dena eta honekin ere ikusten dela, gizarteari edo gizartearen menpe baldin badago, hau gaizki aterako da. Nolabait ikuste duzu, egin behar duguna orokorrean ez da egiten. Eta nolabait ere ikusten da azkenean oso zaila dela, zeren ez dakit, daude gauza batzuk ekiditzea oso zaila dela. Eta nik nire ustez hau joango da, ez dakit, mediku edo zientzialari batzuek edo bat edo bestek atea badute zeren jendea bere kabuz egiten baldin badu ezin da, nik uste ikusten ari gara. Orduan hori, ikusten ari gara. espero dut ez dakit mediku edo ez dakit edo zientzialari talde batek, esate dute orain oso horrek ateako duela bakuna bat, baina ez dakit. Esaten dute txertoa berehala nik uste horrela ateako da, zeren gure kabuz urtearen bukaerarako egongo dela. Pixka pesimista nahi, zeren gure kabuz ikusten da ezin dela egin. Azkenean, historian, pandemia gogorragoak egon dira, baina ikusi zen azkenean jendeak ez dakit historikoki ez gara pertsona ez dakite oso ez dakite erantzuzkizunaren ez dakite nola baita esan
ez dakit ez du konturatzen gu geuk bakoitzaren erantzukizuna. Eta hau jango da zeren ez dakit zientzarekin edo beste zera batekin, baina ez dakit, nik uste, Eta gero esan duzuna bai, azkenean hau eta klima aldaketa eta egiten duena da gauza hauek azkartu. Lehenago, zeren beti egon dira pandemiak eta zoonosisak eta horrelako gauzak, batera dira, ez dakitzen bat urten tartean, igual 25 urte, 30 urte, baina orain klima aldaketarekin, dana azkartzen da, dana horreka galtzen du, eta orduan, igual, lehenago, 10 urtetan genuena, igual, orain izango du 2 urtetan behin edo alako zehozer. Eta igual 2 urtetan izango du beste bat, eta beste horrekin... Esaten dute, adibidez, poloen urtzea hor barruan. Negutegi efektu gasak daudela hor burbuila batzuetan sartuta izotzaren barruan eta egingo zukela kristona, orain baino askoz gehiago, bider ez dakit zenbat aldiz, eta gero ere barruan 1000 eta 1000 urte egon diren birus batzu barruan daudela ere. Hori ez da bakarri igoko dela uraren maila eta ez dakit zer, hori ere hor dago beste gauzen tartean. Pixka beldurra ematen du, ez dakit izango gogoa. Egia da, bai, ez dakit ze mundua utziko diegun urrengo belaunaldiei. Baina gero, ara eta guztiz ere, gero ikusten duzu gizartea eta humanitatea beti izan ditu, hau baino arazo asko zondiagoak eta pasa izan du, kostala kosta, baina pasa izan du eta hemen gaude. Orduan, nik uste dut hau konponduko dela, ez dakit zati, baina historia ikuste duzu eta ez dakit pixkat ere, pesimistan ez jendearen jarrerarekin, nolabait, baina nik uste dut, ez dakit, zeo zer atarako dela, zeren, ez dakit, beti izan dira eta arazoa asko egon dira historian zehar, eta azkenean, ez dakit, gizarteak atera du. Baina azken mendetako desarrollismoa ez da izan inoiz. Baina, bueno. Hori da, gauzak ez ziren hain kutsagarriak eta ziren beste gauza batzu, baina orain ez dakit. Ni oso ez eskorra naiz horretan. Gustatzen zait eta azkeneko bidaia Asturiasea egon nintzen. Bai, gustatzen zait. Ez gara joaten hola urruti, baina bai. Azkena, asteburu honetan egon gara Bizkaialdean hor Urkiolan, hor Anboto igo du. Ezkor xamar zaudete orduan. Bueno, ezkor eta ez ezkor, ez? Hoi da, segun el dia esaten gara. Bueno, hirugarren atalera heldu gara, eta hemen utziko dizkizuet 4 gai, zuek bakarra hauta dezazuen, pixka bat horren inguruan hitz egiteko. Osa, bakarri txarte bat hartuko... Bai, eman bulta eta aukeratu... Bion tartean bat? Bai, bien artean adostu bat eta horren inguruan soaztuko zarete horrein. Osa, hartzen ditugu eta... Bai, ikusi lasai eta erabaki. Amatasuna, itatasuna, familia eredua. Okupazioa. Genero berdintasuna, arrazakeria. Venga, nahi duzuna. Nik igual hau ez, zeren pixkat ez dakite, pixkat ja nago en plan hainbeste berri eta okupazioarekin, ja pixkat ez dakit. Ez dakit oso tema ere, ez dakit oso tema... azken bola honetan batez ere. Okupazioarekin eta nahiagut ez dakit zeren ez daukate ideia askorik ere. Gero, amatasuna, itatasuna, familia eredua, berdin zait. Bestea da arrazakeria. Arrazakeria edo genero berdintasuna. Berdin zait. Bai, amatasuna, familia eredua. Niri ere, hiru hauetatik nahi duzuna, ez dakit. Ez dakit, ez dakit. Ez dakit zein dagoen en plan orain. Ez justu arrazakeria pixka ez dakit gai hori gadu da, zeren George Floyd gertatu zenetila, ez dakit ez dugu ja berri izaten, amatasuna itasun. Venga, igual hau izatela amatasuna itasun familia, venga. Vale. Igual bigar horiek, igual, ez que zakite, pixkat ez debetzagati. Oso ongi, primera. Bai. Vale, bueno, ez que... No egite pentsatzen enaiz, ni eske ni naiz, eske ni enaiz oraindik aita izan, orduan, igual, baina, bueno. Ez, eske zakit. Eske orain digu daukat,
Bueno, eskolan lantzen ari gara gai hau asko. Amatasuna, aitatasuna, orain, adibidez ardura hartzeko, eta lehen amek hartzen zuten ardura, orain aitek ere, orain gero gizarte mailan gero eta gehiagoia ematen ari da lanetan aitatasunaren baimena, umeak izaten dituztenean, familien eredua, gure kasuan izan genuen eskolan kasu bat, transexualitatearen kasu bat, eta horrekin egin zen gero gure kasuari begira protokoloa egin zen gero ja Nafarroa mailan, eskola guztietarako. Eta lantzen dugu asko familia desberdinen eredua, sexu berdintasuna, gero sexualitatea jorratzeko modu desberdinak ere, eta saiatzen gara aurrezkuntzatik bai transexualitatearen kasuan, bai homosexualitatearen kasuan, bai familia desberdinak, ama bakarrak, edo bi ama, bi aita bakarra, eredu desberdinak, izan daitezke aitonamonekin eta ez daki zer, eta holako gauza saiatzen gara kontutan izaten. Ipuinetan ere, eta ereduetan, hormirudietan, eta gauza guztietan. Importantea da, ez da lehengo eredu heteropatriarkala, edo esen izan behar, eta saiatzen ari gara hori jorratzen, eta gero ere, jakitea, familia batzuk izan dezakete seme-alabak, edo ez, eta bikotea izatearena ez dela ezinbestekoa, eta holako gauzak. Lehen kontutan izaten ez zirena. Ez da, pixkat eskolari jorratuz, eta nik igual, ni orain gauzak aldatzen nahi dira, zuk hobe jakingo duzu, en plan, eskolan eta zelantzen den, eta baina nik horatzen duten, ni eskolan nengoenean eta ez genuela hainbeste zer hauek lantzen, eta pixkat igual ematen zen, klase orokor bat, zelan plan sexualitatea eta zer hauek, eta hau ere bai, baina nik falta botatzen nuen, eta orain, perspektiba ontatik ikusita, pixkat gai hori buruz gehiago eman eta ume zarenean eta pixkat zera hori buruz gehiago lantzea. Zeren azkenean nik uste, nire belaunalditi eta pixkat uste dut utzi zela pixkat, ez dakit gurasoen esku, gizartearen esku eta kasu honetan igual ere interneten esku zera horiek eta gai horiek. Zeren oso gai garrantzitsuak dira, azkenean mundu aldatzen da, eta ez dugu bizitzen lehenagoko kasu honetan familia ereduak, eta beste zerak. Eta nik falta bota izan nuen hori, en plan gehiago lantzea, eta klase gehiago izatea, eta ez dakit zera hori buruz hitz egitea zeren. Nola baitere, igual zu telebistarekin eta beste zera batekin igual konturatzen zara, igual zu aita eta ama dituzu, baina badaude familiak bi aitarekin edo bi amekin. Orduan, pixkat hori gehiago lantzea eta espero dut, eta ez dakit gaur aterako den, Nafarroan eta gongo den eskolaekin ez dakit hori pixkate eskola erekin lantzen da pila bat. Espero dut, zeren nire kasuan eta... Bai, eredu eta gainera gero sexualitatea bakoitzak nola bizi den moduan, txikiak direnean ere jakin behar dute badagola ez dakit, giro bat horren alde eta adierazi desatela haiek sentitzen duten moduan, eta askatasuna izatea eta ez izatea zerbait itxia edo existitzen ez dena eta eredu batzuk ere izatea. Ze importantea da, zen dena baldin badira
aita eta ama heteroak eta horrela, eta hortik, eta gainera ja, bueno, pues, ere familia eredu desberdinak ja badaude eskoletan, esan nahi dut, lehen agian egongo ziren, baina agian izkutatuta edo horren inguruan, eta orain, bueno, ikuste dut gero eta gehiagotan eta batez ere Nafarroan eskolarekin, bueno, hori lantzen da pila bat. Pentsatzen dut ental, zeren ez dakit, azkeneko zera, bueno, gure belaunaldia eta pixat utzi dute, nire kasuan esango nuke, internetaren esku zera horiek, en plan, ikusteat, ez dakit, igual telebistan eta azkenean ikuste dituzu, azkenean teleserietan eta programetan, bai pixkat hori, beste familia ereduak eta, baina nik eskolan eta, izke igual lantzen zen, baina oso modu ambiguo batean, eta ez zen ematen garrantzia askorik, nire ustez, igual oker nago. Eta espero dut, zeren ez dakit pixkat ere arriskutsua ikusten dut, gai hori buruz eta sexualitatea eta beste zera batzuek, kasu honetan internetaren esku uztea. Zer azkenean ez dago kontrolerik eta nola baitere... Gezur asko dago horretan ere eta... Orduan, igual eskolan eta gainera ume gehiagorekin eta azkenean kontrol batekin eta gauza horieko belantzen dira, zeren gero ere, igual ez dakit etorkizunean, igual pertsona ez dakit ireki bazara eta gauza horiek ez dakit nolabait errespeatzen dituzu eta normaltasunez, baina igual ez dakit, igual zorte izan duzulako eta hori, baina igual txikitatik hori landuz eta hori normalizatuz eta ez dakit nik uste gizartea hobetu ingo dela, zeren ez dakit oso importantea da eta igual hau ez bakarrik eta sexualitatea eta beste zera horiek, zeren nik uste dut nire belaunaldia egon den zera hori igual urrengorako ez uztea, internetarena ez dakitein zabaluztea eta internetari hainbeste ez dakite indar ematea eta ez dakit, baina bueno, espero dut. Bai, bueno, Nafarroan suerte izan dugu eskolaerekin, bueno, berez saritu zuten UNESCOn eta hori, eta badago jorratuta 4 atal desberdinetan oso ondo lantzeko eta modu funtzional batean eta argudio honekin, ariketa askorekin, eta bueno, ongi dago. Eta guzti hori lantzen da, eta gainera, esaten genuen, gutxi gora bera, ja badakigu, ez, berdintasunaren inguruan, eta ez daki zer, eta egin ditugu ikastaroak eta gauzak, eta bueno, baina konturatzen zara, klaro, gizarte heteropatriarkal horretan sartuta zaudela, zu ere, eta gauza batzuetak esaten duzu, egia da, hortan ez naiz konturatu eta egiten ari gara, eta nolabait ere antena iriketzen zaizu, esaten zen bezala, betaurreko morea jartzen dituzu. Eta holako gauzak lantzen dituzu eta ikusten dituzu beste lekuetan ere, beste eremuetan, gizartean, eta esaten du, jo bat, hau ez zait gustatzen, edo beste modu batez egin daiteke, eta ja perspektiba gehiagorekin kritikoagoa, eta hori da landu behar dena gizartean, eta, klaro, eskolan espiritu kritiko hori ez, eta eredu desberdinak eman, eta ikusi, eta aztertu. Ez, nolabait kritikatzen zena zela, enegoen ados, azkenean zera batzuk utzi behar dituzula gurasoen esku, kasu honetan, gai batzuk, eta azkenean guraso bakoitzak erabaki dezala, zer nahi duen, baina azkenean gizartean bizi gara, orduan azkenean zera batzuk zu landu behar dituzu, zeren azkenean ikusi behar duzu eta azkenean perspektiba bat izan behar duzu zer den gizartea, gaur gizartea. Orduan, nik uste, ez dakite, igual, espero dut hurrengo belaunaldiek eta izango dutela ez dakit perspektiba gehiago eta ez dakit informazio gehiago, guk izan, zuek igual, baina nik nolabait ere internetaren generazioako naiz, eta azkenean hainbeste informazio dago txikia zarenean eta internetan ikusten duzu eta ez dakit eta zenan telebista eta hori, azkenean ere kutsatzen zara. Orduan,
hasieratik ikasten baldin baduzu eta lantzen baldin baduzu, nik uste dut eskolan kasu honetan hobe joango dela. Bai. Igual ingurunean ez dakit zerbitzu asko ditu, ez duzu beste herritara eta hiriara joan behar. Eta falta zaio, euskera pixka gehiago, euskara falta zaio eta euskera gehiago. Bueno, pues, euskaldunago izatea gustatuko litzaidake, eta zer du, bueno, pues, niretzat nire auzoa da, jende asko ezagutzen dut, ezagun asko, ja esan dut lehen, lehen herri baten kutsua zeukan, orain ezain beste, baina, bueno, sarma hori oraindik dauka, ni behintzat gustora nago horretan, ez nuke aldatuko. Bueno, Ikote. Bai. Amatasuna, aitatasuna eta familia eredua. Gehiago zentratu gara igual familia ereduetan. Bai, ez dakit oso, ez dakit gai niretzat ambigua, ez dakit nola nondik jorratu edo. Bai, agian ez da zuzaila, baina bai, eskola erekin eta, bueno, esan duzuen, ezta? Bai. Azken atalera iritsi gara, beraz, bi hitz emanen dizkizuet lehenengoa xulufrine, bastanen esaten dute xulufrine. Ez dakit horrela irakurrita zerbait heldu zaizuen burura. Xulufrine. Hola bapatean. Bai, euskalkitaz hitz egiten eta... Hori da, horretik hitz egin duzu, ez da, euskara batua. Bai, baina eske frantsesetik igual dator xulufrine edo lako... Bastanen badute ere... Bai, hori da, nafarnapultera mugu bat du, Xulufrine. Ideiarik ere ez, 3 aukera emanen dizkizuet, bai? Batetik usaimen oneko zerbait, xulufrine, bestetik krabelina, lilia, eta bestetik ezin egona. Usaimen onekoa, krabelina edo ezin egona. Zer izanen da, xulufrine zuen ustez? Bigarrena esango nuke. Zuk esanen zenuke krabelina dela. Ni hirugarrena, ez dakit. Zuk esanen zenuke ezin egona dela. Xulufrine. Ados ez ari behar duzu, beraz? Bai. Ados jarri behar dugu, bai. Eske, a ber, xulufrine, eske ez dakite... Zer? Oso hitze, oso... Objetu baten izena esan daiteke da? Bai, landare batean esango nuke. Hala, venga. Krabelina? Bai. Hori da, bai. Matzen zuen, bai. Xabierrek arrazoi, honako honetan. Bai. Eta bigarren hitza buxik dugu. Buxik? Buxik, bai, ematen du ez dakit nik ingelesez edo. Buxik. Eta bastandarra da ere edo... Ez, buxik, bueno, lehitzaldean eta eratsunen behintzat erabiltzen dute. Bai? Buxik. Eske buxia... Zer heldu zaiz, bai? Buxia da fardo moduko, fardo moduko bat. Aha, buxia, bueno, buxia. Zan daiteke, Lehitzan pentsatu dute ere esaten dela, buxia edo buixik. Ba ez dago gure aukeren artean. Emanen bizkizuet 3 aukerak. Bai, lehenbizkoa da guraizeak, edo artazteak, bigarrena puxika, eta 3. kandela. Buxik. Osea, guraizak esan dituzu? Guraizak, buxik, artaziak... Puxika, hori da, edo kandela. Puxik, pusik, PB, izan daiteke... No, esan dituzu, osea, zein? Guraizeak, puxika, edo kandela. Pues ni esango dut nuke P eta B hori fonetikan aldatzen denez agian pusika. Agian pusika litzen. Venga, orain, pusika, venga. Bai? Ba ez eta pusika guraizei esaten zaila. Buxik? Buxik, guraizei. Vale. Eta, bueno, baina bintzat bitatik bat asmatu duzu, ez da gutxi. Eta gu ere oso gustora egon gara zuek entzuten, bai, gai interesgarriak atera dira, eta eskertzen dizuegu etorri izana, badakizuen non gauden. Talde polita osatu duzu, generazio ezberdinetako informazioarekin, eta mil esker etorri izanagatik. Xabier eta Fatima, beste bat arte. Mil esker. Gaurkoan ere denbora oso ongi probestu dute gure gaurko gonbidatuek, eta nola gainera. Izan ere, esaera zarrak dioen bezala, ardi galdua atzeman daiteke, baina aldi galdua berriz ez, izan ongi.